Batez ere esparru aipatzen ditut artikuluan, aipatzen dut gizon ez diren bertsolarien esparrua, aipatzen dut baita ere hiztun berrien esparrua, hiztun berri ditu dira, baina gehiago dira euskararekiko gune geografiko konkretu batekoak ez diren bertsolariak, alegiak Gipuzkoako gune konkretu batekoak, edo igual Nafarroako gune basatu daiteke edo Bizkaiko gune batzu, baina behintzat gune horietatik kanpo dauden bertsolariak eta euskalki horietatik kanpo dauden bertsolariak txertatzea izango litzake beste erronka bat, eta hirugarren erronka izango litzake beti errepikatzen dena, belaunaldi berriak txertatzea, hori aldiro errepikatuko den zerbait da. Gorapilotako da gizon ez diren bertsolariena, alde batetik zenbakiek hori adierazten dutelako, gaur egun 4 bertsolaritik 3 gara gizonezkoak, eta beste alde batetik kualitatiboki ere, iaz argitaratu zen kontrako eztarritik liburuak erakusten digu zertan datzan menderakuntza horrek. Noski daudela erresistentziak, azkenean gauza askorengatik, besteak beste, bertxotan aritzea bera eta plazan irautea bera azkenean oso jardun gogorra da, asko exigitzen duena, kontua da batzui gehiago exigitzen dira beste batzui baino, gorputz neutro hortan kabitzen ez direlako. Orduan, uste dut, errepasatu behar dugula bertsolaria zer den, zeren arabera definitzen dugun, eta horrekin, segurasko, bestelako gorputz horiek ere, bestelako modu baten aurkituko dute plazan egoteko modu.